Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurko lehenbiziko atalean Landiflorera joanen gara, dantxarineara, eta bertan Fermin Maritorenak azalduko dugu sasoiko landaretan ze aukera duten eta baita ere orokorki Landiflorren zer duten, eta ondotik Arizkunera jeitsi eta bertan Alejandro Ibarrak ordoki zalditegian ere kontatuko digu nola dabiltzan eta ze asmo duten aurtengo udaberri eta uda parterako. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko honetan Landiflorera etorri gara, badakizue dantxarinean kokatzen dela Landiflor, eta orain udaberrian sarturik gaude, badakigu eguzkiak berotzen duela, eguna luzatzen duela, eta zeten hori hobea sasoiko landareak landatzeko. Gurekin Fermin Maritorena dugu, eta Fermin alaxe da ez, orain udaberrian sarturik gaude, eta orain da momentua pixka bat landareak, sasoiko landareak landatzeko, ez? Eta zue aukera zabala ez? Bai, hori da, ja negukuak pixkot patxaltzen hasile dire, eta gain paratzen dire primaverako landariak, gero udari buruz ere bai, eta gain ja geranioak eta bada aukera ondeia, eta gehien bat loredunak hemendikan gotxi paratzen dire, bai. Bai. Hori da ez, azkenean, badakigu jendeak urtero tenore hau iristekin, batzuk segun etxean orientazioa duten, edo gehiago gutxiago berotzen duen, lehen moitzen dire, batzuk ohitura dute lehenagotik landaketa hauek egitea, eta beste batzuk aldiz, espetzen dute aintzinego arte. Baina, azken finean ezagite guzti hauetatik badiren landare batzuk, pixka bat hotza eta hobekio eramaten dutenak, edo... Bai, badire, garai bat, oain egiten duen iguzkia da, erretzen duen iguzkia deitzen diotena. Igual pixkat iguzkia bero daila eta gero hobek isego da landatzia, baina jendia priska ibiltzen da, eta bada dentik. Eta bai, badire adibidez diplademiak eta gauzok, paratzen altutzu, bero intere problemik gabe, gero uraztatu ongi, eta gero hiedrak eta horiek pixko kuidado gexiokin ibil behar da, baina ja sasoia da. Karrikan egunotan ikusten dugu fresko samaditen dela, eta nire nik erran barta pixkoat espezio bekizeke, baina jendiak gustua duen bazala, ez dakit. Bai. Askotan modak izaten dire, ez? Garai batean, bada jendea geranioa, beti geranioa landatzen duna, beste batzuk hiedrak landatzen ditu, beste batzuk surfiniak, azkenean norberaren gustuaren arabera, baina danak ez dire berdinak zaintzeko orduan, ez? Ez dire berdinak, eta gero gustuak ere desberdine dire, eta gero ikus bartzu leku baden iguzkiak agiz jotzen duna, edo nahi batxutzun parterra jaten lurrin paratu, edo tiestotan paratu, edo ez dakit, nola dien jokatua gehien bat, bai, ego aldera, edo ipar aldera, desberdina da landaria, hori da. Bai. Zuen kasuan ez da aski landare bera ikusten dugu bezala saltzea, baizik askotan behar izaten dugu ez landarea bakarrik, baizik eta behar izaten da lurra, behar izaten dire lorontziak, behar izaten dire abonuak edo emateko, eta zuek kasu horretan baduzue aukera zabala denetarik ez? Bai, loretik aparte, badire lorentzia bada aukera, bai plastikozkuk, bai lurrazkuk, bai, bada aukera ondia, eta gero lurrare garrantzitsua da landaria ipintzen zulikan ze lurra ematen dizun. Badire turbak, badire, gero, universala deitzen dena, gero bada zaldi lurra deitzen dena, hori da gehien bat abonua bazala ibiltzen dena, zuk itxien duzun lur normal batekin nasi, eta horrek ematen dio indarra, gero badire mota pila bat, ez dakit, hemen badire igual 10 mota desberdin, eta, izautu imar da pixko lurra, eta, gu hemen lanina hitzen garena, gutxi-gutxi beti eskatzen baduzu, bai, hortako dut, landari hau ipintzeko dut, gutxi-gutxi beti erraten digu ze lur mota hartu, eta bai, mundo bada, mundo bat, eta, hemen aukera desentia bada, izanen dire, ez dakit, 10 klase lur edo 15, eta gero xoriongarriak berdin, segun ze lur sartzen duzun, ez duzu imertze xoriongarri bihar,
Eta gero soriongarriak ere baitutzul, ez dakit, hainbertzen mota, batzuk dire deitzen dena liberazion lenta, horiek urtian 2 aldiz eman, eta nahikoa da, bertze batzuk eman martxutzu ilautero, gero batutzu loria emateko espezifikoak likiduak, eta hori ere da beste mundu bat, eta... Bai, eta hori ere, txoriongarri hori tamainan eman bar da, ez? Askotan asko eman ezkero ere, erretzen da landare bera, ez? Bai, hori persona batek jatia edo edatia bazala da. Sobera ardo pixkatu hona da, baina sobera ardo daten mauzu, erratiant ez dela itzona, sobera xoriongarri ematen maizu, gauz bera. Dena bere tamainin, eta landari hobeki egoten da, uraztatu ez da sobera uraztatu behar, hau nitzek uraztaten du sobera landaria. Eta dena neurrian, bai. Bai, hemen, Txarinean iparraldetik hurbil gaude, iparraldeko jende asko ibiltzen da ere, eta sumatzen da ez, behar bada, lore zaintzan, jardineritzan, iparralde aldean aurreratuago direla, ez? Beste ikuspegi zabalago bat dute behar bada. Bai, hemen hegoaldean ez diren paratzen loreak, hau nitz, ni hemen denbora gutxi erameki dut, eta antxo ez nituen izautzen loreak, eta saltzen direnak agitza ongi, hori erran nahi du gu baino kultura gehiago dutela, eta hemen ere poliki ari gara hartzen, eta segi daila hola. Bai, azken finean, sasoian sasoikoa, badakigu humedadea dile egiten dula, ez dakit eritasun aldetikan, ez dakit berexio batzu bezala eta loretan ibiltzen dire, batipa geraniotan, jedratan, odo... Bai, hori, hauniz, hori eritasoinek etortzen dire, estelkoz kuidatzen bai ezetasuna eta bai paratu dizun lurra. Eta gero, horiek tratatzeko erraxak dire, badire fugizida batzuk berezik, bai badire ekologikoak, bai normalak, eta, arron erraxa da tratatzen, 4 gauzkin tratatzen da, eta, resultado onak ematen jutuen horik dire, produktuak dire, bai. Bai, zuen kasuan ez egite behar bada zer da tirada gehien izaten duna, ze lore edo landare mota. Guai momentu untan, diplademiak dire, saltzen direla agiz gogorra dire, eta iguzkiari gogorra dire, hori saltzen da guain momentu untan, igual gehiena, geranioak eta hiedraketara hasi dire, eta, gero, ez dakit, adibidez, arroxa txikiak, mini deitzen dena, hemen direna, horiek ere deitzen dira ongi, ez dakit, ibiskusa saltzen da ongi, eta, betiko hori, gehi iparraldian, guain artenik ez nituen izautzena, badire iparraldekuak erosten txuztenak, gehiago, hori da, ibiskusa, diplademia hori gehien bat. Bai, jendea, ez dakit, batzuk ere izaten dire, berain lorontzikin etortzen direnak, done dute ja landatua eraman etxera. Izaten dire, aukera baduzu ezuk ere nahi zen ezkero. Bai, badugu leku bat, prestatua lurrakin, eta arratian gaituzte, oinmertzeko bat kobratzen zaio, lurra ze gasto den, eta lori hartu, eta beurek ze loren nahi duten, eta problemik gabe, hori gure lana da, eta bai. Bai, batzu pereza izaten dute etxera joan, landatzen hasi, eta nahi dute mendikan hartu, eta gureztatu, eta listo ez, bai. Bai, hori alde batetik, landarek, lore eta landareak denboraldikoak, baina zuek ere, horretaz gain, sasoi honetan sumatzen daia baratzeko mugimendu hori, ez? Goiz da, baina baratzen badakigu urtosoan landatzen da ere iten aldirela barazkiak, eta guain ja zuek baduzuela, ez, landare kuadrilla. Bai, bada tomatia, bada arron goiz den gauza, baina, gehienak oik inbernaderoko erabatzen juz, eta, gero letxuga, tipula, baratxu, hori identikan, eta, priska bazale biltzen dire, baina, eramaten dute, eta, guk saltzeko gara, eta behar dugu izan dentikan, hori da. Piperrak eta beranduxego hasiko dire, eta gero marubile saltzen daunitz, gero, hori, tomatire jarran dizut, ari dire erosten, arrongoiz da, baina, ari dire, eta, Bai, behar bada, barietateren bat hemen ere Landiflorren, beste hegoaldean ikusten ez dena, iparraldeko kutxori baduena? Ez. Tomatiak eta 4-5 mota zaten dire, bai momentun bat dugu, baina helduen astetik goti bizpairu 4 mota dire gehiena saltzen direna, robin deitzen dena, hori da entsaladako tomate normala, gero tomate txikilla, mini, eta gero kabeza de buey, da hemengo tomate itxusien antzakua, hoik 3 dire gehiena saltzen direna. Eta gero tomate luxia ere bai, konserban paratzeko ez dakit exactamente nola deitzen den, baina hori ere bai tomate luxia deitzen diguguk. Horiek 4 dire gehiena saltzen dira. Bertzen motan bat beste kartzen dire, baina hori dire. Eta gero letxuga eta betiko... Letxuga eta hori saltzen da izugarria. Piperraldetikan, badakigu iparralde alde hortan ere piperrako ere furio handi izaten dutela, sumatzen duzuezuek ere piperrak zago tendentzia. Piper berdiak eta gero piper pikanti horiek saltzen dire, morrona ere bai,
Eta, bueno, bai, eta, bueno, gero galdetzen dute hemen ezpeletako piperra, baina, bueno, hori guk ez dugu zaten al, ez da, hazi hori hemen ez da izaten, eta landari hori ere ez, eta, bueno, beste mota batzuk irausten digu, gustuko olimate eramatente, eta bestiek, bai, antza ondiletutena badire Nafarroan, gero pikillo deitzen dena ere eramaten dute haunitz, baina, bueno, ez direnak berdina, gauza erramar du dien bazala. Bai, eta, bueno, orduan ja batipatoren denboraldia, udaberriko lore eta landareak eta baita ere barazkiak, eta barrenin ere zuek urte osoan zehar ere izaten duzue barruko landareak, ez? Horiek ere beti izaten dire eta txirrikitxarraka saltzen direnak, ez? Bai, saltzen da agitzongi, segun ze landare, saltzen da agitzongi barrenko landaria, jendiak eramaten du, bai. Eta gero erramar denari da, kanpoko landaria da, baina aromatikare agiz modo, osea, modan dagola, aromatika, bai, tomillo, bueno, bada mota pila bat, eta mentat hori ari dela alditik aldira gehiago saltzen ere, bai, hori kanpoko dire, baina, bueno, modan dagoen landare bada, bai. Landare, bai. Gehien bat, barkatu, ibiltzen dute, pues, sukaldeko eta gauzetako, eta batutzu mota desberdin pila bat, eta, bueno, ibiltzen dire, bai. Bai, aromatiko horiek normalean jardinean edo baratzean landatzen dire, lorontzietan gutxi ez, o baita ere? Bai, ez gehiena baratzean, baratzetan eta bai, eta gero baduzu urte batetik bertzetakoa, ekontzen alduzu, pixkat kimatuta segun ze landare, eta, bueno, hor resultatu gona ematen du, eta, bueno, bai, ongi, horiek saltzen dira ongi, bai. Bai, barruko landaretan, bada jendea beti esaten duna, jo, beti hiltzen zaizkit. Zein izaten da normalean, jendeak eskua ez duna landareoitako arazorik ondia zer izaten da? Jokapena, eta gero gehienak sobera ura ematen diotela. Bai, horiek gehienak uraztatu behar dire, platera bat azpian paratu, zet lorentzi duzun, eta han pixkat eman, eta berak txupazala, hori lore gehienak, baina gehien bat barrenkoak, ze lur eman dizun, konkretuki, horiek entzat badire lur bereziak, eta gero ze jokapena, sobera iguzki gutxi, sobera argi gutxi, bueno, gehien bat horrengatik da. Berotasun askotaren lurkosun urbil da, beru handia. Bai, neguan haunitz hiltzen dire, hori sobera beruan gatik. Bai. Eta landarioietaz gain, barrenera sartzen gara, eta ikusten dugu, dozein nekazaritza inguruko tresneria ere bauzue, jardineritzako, bueno, teknologia horrela aurreatu da asko, ez? Gauzak egite dituzte ja diseinu bereziak, kalitate desberdinak, aukera zabala, ez? Hasita itzurretatik eta dozein produktura, ez? Baduzu aukera pila, eta, bueno, hemen bada aukera, eta, bueno, beste lekutan izanen da igual gehiago, baina baduzu landaria sartzeko hori pala txiki bat, laiak, betiko laiak, aitzurrak, 10.000 klase errateko modun, eta kalitateak ere bai, nabaitzen da ikaragarri, igual hartzen zua aitzur merke bat, eta ze merke eta ze hori, baina da aitzur zuzen bat, gero astentzarakin aitzurka eta ikusten duzu, ostras, eta gero hartzen duzu aitzur bat, balio duna bere dirua, baina ikusten duzu, aitzurkari bardo, baina azken finean diseinuk berak desberdina da. Eta, bueno, ematen du tonteri bat, baina, bueno, bai, hori da. Bai, gero ere ja negua pasatu dugu, baina ez dakit, nola joan den frutarbolen denboraldia, badakigu orain ere lorontzitan izan ezkero landatzen aldela, ez? Komenigarriago da neguan egitea, ongi joan da bestela salmenta negu partean? Bueno, egia erran historia honekin, gauzak ez dire joan den urtetan bazala joan ez da erdilere, baina, bueno, bai, frutondu ekarri ala saltzen da. Eta, bueno, guain gelditzen da, ez da aukera ondirikan gelditzen, aurten zaila izan du da harrapatzia ere, zertaz nik uste historia honekin itxien dagola jendia eta nabaitu da, lan gehiago egiten dutela bai baratzean, bai landatzen, landare raruak etzienak saltzen saldu dire, ez dakit, bueno, gero ekartzen dena saltzen da, bakarrikan, karo, historia honekin, pixkat, bai, gelditua bazala dago gauza, guain izautzen da pixkat, nabaidu pixkat mugitu dela, baina, bueno, eguldiek ingatikan ere izanen da, eta, bueno, ikusiko dugu nola joak idan dena. Frutarboletan ze saltzen da, bat ipazzer eskatzen du jendeak. Bai, gerezia, sagarra, bai, hori difentzikin, gero udaria, eta, bueno, mixikak eta melokotoiak eta hori, eta gero kiwire saltzen da gitzongi. Bakizuek kiwi normalian ar bateko 3 eme behartela,
hori haunitzek erosten tehar bat, eta hiru lau hori haunitz jendek erosten du. Eta gero kiwiri batutzu gain 4-5 mota, baduzu kiwi gorreia, gero baduzu kiwi azalakin jaten alduzuna, eta bueno, dire gauz berriak, eta baldin baduzu saltzen dire, eta beti pixkot esplikatu jendiari, eta bueno, saltzen dire, bai. Gero beste gauza ere etxe askotan jardina izaten den etxoitan, bane izaten da belarra ere behardea izan, ongi zaindu, baina horrek ere badu bere lana, ez? Askotan, bueno, zakurra dela edo utxuneak egiten dire, lurra arrotzen da, azkenen gauza guzti bezala, belarraziak ere badituzuen mota ezberdinetakoak, ez? Bai, belarraziak badire 4-5 mota, eta hori gehien bat izaten da, segun ze lekutan zauden, nasketa berezia alderdi hortako. Itxaso aldera balimazara, hangatza gehiago da, eta hango da gutxugu normalin hemen ibiltzen diren 3-4 mota, eta bueno, ez da arazo handirik izaten aziekin. Eta hoik ere jardino egiten ere, ureztatu behar da tarteka ere, behar da nebalde modu izan, eta ongarria botatzea pixka bat ere, ez? Bai, hori da. Nik beti erratzen du, ni haitu nahiz urtea honiz jardinero, eta jardin bat, eta paraziazu jardina ongi, eta animalizko zakur bat, erranio. O jardina nahiz ongi, edo zakurra, biti bat, eta hori, balimatzo animaliak, horiek pixein behar dute, eta hori normala da, leku horiek ez duzu egundaino izanen ongi. Hori nahi duzuna nahi, aldatako zulurra ez dakize, karo, horiek dire jendina bazala, dira arrona aziduak, eta horrek erra egiten du azken finean. Eta kontaminatzen du lurra, ez dakit. Hori erratzen dut, eta gero jardino hon bat ekontzeko, behar duzu moztu maiz, gero behar duzu hori xorigorotza eman, segun oain badire liberazion lenta deitzen diotenak urtin 2 aldiz eman eta nahiko dina, eta gero nik akontsejatzen du belar txarrak eta lehen botatzen zen herbizidak eta hori aldik ni beti alik eta herbizidik gutxina botanu, baina bueno, badire herbizidak, baina gehien bat da eskarifikatzia. Hori da makin batekin arrotu eta zain horiek eta hilak diren zain horiek denak kendu, eskarifikatu. Gero botatzen duzu mantillo edo lur berezi bat deitzen dela lurra gehi ondarra, azilekin pixko nasia, eta orduan nabaitzen da difentzia urte batetik bertzera. Azken finean arrotzen duzu belarran zaina, eta horrek indarrazten du, oxigenatu, ez dakit, erderaz oxigenatu deitzen da, ez dakit euskaraz nola deiteko da, baina, bueno. Bai, eta gero ere, jardinen bueltan askotan itxiturak egiten dire landarekin, setoekin, eta horre ere, ez dakizuek saltzen duzuen aukera zabala da, ez? Aukera ondila da, eta, hemen azken finean pino klasiak 3 bat ibiltzen ditugu, zipresak, tuiak eta leilandisa. Hori dire gehiena saltzen diren, eta guainik jendia bara hori paratzen duna, gero gehiago paratzen da pixko bat koloria duna, fotinia saltzen da honitz, fotinia red robin hori da landare gorri bat. Gorri ikusten dena set hori, bai. Uda ondarra arte gorri egoten dena, gero bauzu eleagnusa, hori da beste hola pixkat arantzeduna, gero adelfakin egiten txutze batzuk, gero tartekatuak egiten txuzte, kolorez aldatuz, emonimusa eta fotinia eta hola paratuz, eta guain pixkat ikusten dena da, loredun landariak patzen txuztela, hola ez setu iteko bazala, baina tartekatuak, igual patzen dute kamelia bat, eta azalea bat, eta, horiek dire loria bere garaian ematen dena, eta gero ostua bakarra. Bai, seto pinua ere ikusten da, maiz eritasunak, ez dakit gertatzen zaien pinuok erari, leilandiz eta pinu edanari, baina azkenak hautzen dira idortzen bezala, ez? Leilandisak ez du arasorik, leilandisa da landare, gogor bat, horrek ez du arasorik, horrek duen problema bakarra da maiz moztu bertzula. Pixko txukune kontzeko hori loditzen da agudo, eta pixko txukune kontzeko adibidez igual 3 aldiz urtian behar duzu kimatu. Gero hemen paratu dena gehiena, hemen inguruotan da tuia, lobia trobirens deitzen dena. Torrek agontzen txu ongi 20 bat urte. Hortik gotxi sartzen zaio eritasun bat, zuk arranduzuna jartzen da, asitza marrontzen, landariak desegiten dire, eta hori da eritasun bat, onjo bat da, fitoktora deitzen da, eta badire tratamentuak. Tratamentu bat nahiko efikaza da, baina azken finean, hasi baldin bada gorritzen, landari hori azkenin hiltzen da. Eta hori erraten dute, zainak behin urte batzuzkero hartzen dutela onju hori, eta hortikan goiti ez dela deusitik horik. Adibidez, gaztainekin,
hori gertatu da, gaztainak badu eritasun bat, 18-20 urten burun, gaztaina ederrak, ikusten jutzu bai frutako gaztainak eta bai beste gaztain beltza deitzen dena, eta ja, astentzaio eritasuna eta fini, ja landari hori sortzen da, da antzeko onjo bat. Setuetan izugarrizko indarra edo gogorra dena laurel, ez? Laurel real o laurocerasus hori deitzen den hori. Prunus laurocerasus hori arronin indartsua da, eta hori da kostatzen zaio pixkat indartzia. Zaina botatzia bere lekun pixko kostatzea, baina hasten delikan, hori ere urtin bi aldizki ematu hartzu, igual batatzen dizu leku gustuko balimo metro erdiko kimuak. Ikusten duzue, Landiflorren gaude, Ferminekin, Fermin, jarri nire sektorean bizi osoa lanean, orain ere Landiflorren, eta, azkenean bertara etorri ezkero, bai landare, baratze, lurra, edozein gauza dela, Ferminek asko badaki, gustura azalduko dizue, eta, azkenean gozatu, ez, landarekin pertsonare gozatzen du, alaitzen da, eta, inbar dena da, gauz txikiekin, gustora bizi, eta profesionalei laguntza galdetu. Eskerrik asko, Fermin, espero du pandemia honekin abergoain, uda parte honetan jendea moitzen den, Nafarroan gauden, nafartarrak mugitzen algara, eta eguna luzea denez, ez da itzakerik, edozen momentuten hurbiltzen alda bertara, eta behar den hori erosi. Eskerrik asko. Postuari. Beste bat arte. Zuen arte, mi esker. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Urdazubitik Arizkun aldera bajatu gara eta badakizue Arizkungo poligono ondoan, ordoki zalditegia aurkitzen dela eta bertara sartu gara, gurekin dugu Alejandro Ibarra. Eta Alejandro, ikusten dugunez, eguzkia dugu eta haizea dabilen arren pixko baina goxatzen du, ez? Bai, denbora ona, zaldiak kanpuan, elegante. Hori da ez, pixka bate azken aldian negu partean etorri ginen, Gabon aurretikan pixka bat, ezagit ze balorazio egiten alduzu nora joan den pixka bat negu partea zalditegian? Hor, hasi zen denbora txarra, orduan bajatu zen jendia, eta, minio beti, asteburutan eta honakin jendia deitzen du, Nafarretik hori minio. Beti ere negu partean zaldiak gehiago tokatzen zaie, barruan egotea, alaxe da ez, eskertzen dute pixka bat, eguzkia, kanpoan egotea lasai, negu partean normalen barruan egoten direz? Pixka igual hilaute bat, hori pixkat denboran erabera. Denbora honakin, atetzen dugu kanpora, noizen penka bildu, pienso pixka mateko, minio bestenaz, algatik guain ez dago hainbesteko belarrik. Beti ere negu partean gutxiago ibiltzen direnez, zaldia beraiek ere pixka bat indartzen direz, pixko lasaitzen dire, eta hartzen dute denboraldi alturako edo udaberri parterako pixko bat indar hori, ez? Indar hori, bai. Batzen dire nahiko arruak eta behar dute lana. Lana, gu bezala, igual. Ezagit zainketa berezirik aprobetxatzen duzuen orduan egiteko, zaldieri, zozer bereziten zaien negu partean? Pixkat desparazitatu eta holako gauzak. Bestenaz ez du hainbesteko egunero janari eman eta hori behar da. Gero ere badakigu zaldiok azkenean ibiltzen direla asko mendian, bueltak ematen, hemen bertan ere, eta ezagit kaskotatik asko sufritzen duten, moldatu behar izaten dire tarteka. Oko tortzen da ferratzeli bat, profesionala, eta itxentxu, gehiena hilaute terdi bi. Biti kantzinak ja sobera da. Orduan, inbar dire urte guziak. Hori, kasi, aste santutarako eta udarako egon bar dire hobekio. Bizkatu, hobekio zeratik orduan, ibiltzen dire gehiago. Hori, eta guain, aste santu natarian gaude, guain denboraldi aldu zaizue, eta ja prest dire zaldiek, ez? Pixka bat, kaskotatik eta enetarik, ez? Bai, ja ferratu atxugu, eta gero aste santuan ongi egoteko, ez maingu, eta ja aste santu guzia ingote. Orain, eguerdi parte honetan,
beti ere uraldi okin berotzen du pixka bat, baina gauaz oraindik sumatzen da ez. Ez dut esan enorma, baina bai hormatik hurbil, hotz handiak, zuek ere hortaz ikusten ditugu, ez, aldio pixka bat manta batekin edo pixka bat tapatuak, ez? Bueno, dire partikularrak guriak, ibiltzen dugunak postandetan eta horiek dire fuertegu. Horiek ez dute mantik dauzez. Partikularrak nahi izaten dute pixka bat tapatu dute, ez? Pixkat, batzuk daude gainera, ez dakit nola erraten den, hilia moztuta. Orduan, horiek, manta naturala ez dute. Ja, hori jo bai behar dutela. Orduan, guen ja, udaberrian sarturik, aste santua gainean, lanaz gainezka, ez? Ez dakiz bezero mota duzuen, badakigu ere sumatzen dugu aste zera aurra asko ibiltzen direla bertan, ez? Bai, aurra badire klasiak ematen, aste tartez, egunero. Urte osoan, ez? Eskolako bai. Eskola bezala. Oporretan, guain aste santunta izangote libre, bino badire kanpaldiak eta berrez apuntatuko dire, ez dire gelditzen. Bai, oporten horretan kanpaldi bereziak, horre izena ematen dute, eta ikasturtean zehar, jarduera osagarria bezala, eskolako beste jarduera bat bezala, eskolaz kanpo egiten dena, zalditegen apuntatzen dira. Hori da, bai. Astero baute ordu bat, eta badago, pila bat. Ez dakit bertan ordu horretan zer egiten dute, mailaren arabera, beti hemen ibiltzen dire, paseoa ere egite dute kanpora. Paseo, hemendik antzinera, denbora honakin, eta batzutan egingo dugu, paseoa. Eta, afizioa bada ez, azkenean gaztetxotik hasten dira afiziori hartzen. Bai. Txiki-txikitik hartzen baldin matek, gero, denak ere ez gara igualak, orduan batzuk baute berezkoa, ez? Oiek, ikasteko eta bihar da interesa, ez badago interesik, orduan ez da ikasten. Eta, gero aurraz aparte, pixka bat, aste santuak eta aste bururo ibiltzen den jendea, kanpoko ez, edozein persona. Bai, ibiltzen alda, zaldiotan ibiltzen alda edozein persona, bai. Dakienak, ez dakienak, generalian ez dakienak hobekio, bai. Zeratik, zaldiek hortako dire prestatuak. Eta ez da plantxarra ez, orain aste santu hauetan ere, kanpora ezin garena kateri, azkenean, zozer berezi egiteko, ordoki zaldite gira etorri ez, eta pasoitxo bat eman, gustora gonez, lagun artean. Bai, eta gainera ez dago inunarako arrisgurik, COVID hau pasatzeko, badago distantzia, aire librean, aire librea, bai. Beti ere garrantzitsua da, etorra aurretik bazpare deitzea, ez? Badakigu jende guztia batera mugitzen dela eta hobe deitzea. Aste pixkokin hobe da deitzea eta reserbatzea, bai. Zeratik, guain Nafarroko jendia da bakarrik, bino hala ere nahiko jendia etortzen da, bai. Aste santutan hori, asteburu udaberria luze joaten da eta eguraldia laguntzen badu, baina hemen digoiki asteburura jendea unitzi biltzen da, ez? Bai, ibiliko da, bai. Karo, hemen ez dakigu, bino susmoa badugu, bai, ibiliko dela jendia, zeratik lehengo udan ere ibili zen, pileka jendia eta urten ere pentsatzen dugu. Bai, berriz ere zaldietan zentratuaz, zaldiak, ez dakite ze bazka jaten dute, zer ematen diezue? Kanpoan ikusten zuen bezala belarra, belar berdia. Eta barrenian jatente piensua, lastua eta belarra ere, bai, belar idorra. Hiruetik. Eta beti ere... ematen dio, igual, bi o hiru aldetan. Aldizegunen, bai. Eta beti pixuz eta egu partean, pixu hartzen dute gero, edo ez? Saiatzen zarete pixu gutxikokin ibiltzen. Hartzente, bai, batzuk, beste batzuk nahi gote hartzen dute gehiago belagiak. Bai. Nahiz ez hainbeste janaria izan, bino belagien beti, bai. Behar dutena da, egun guzia janta. Bai, eta gero ez dakite, gero ja hasten diren kameraien lana, eguneroko lan hori, atope, bueltak, salidak, hemen bueltan, noiz aprotxatzen dute pixu bat, gau parte hori pixua lasai egoteko, jateko... Bai, generalian egunez egoten dire lanean, eta gabez botatzen dugu belagira. Hor egoten dire belagian, gero goizian bildu, piensoa pixkat eman, eta ja
sila eta gauza horiek patu, eta pres. Egun osorako lanbetuak, bai. Ura ere ezinbesteko, ez dakit ura unitzea duten zaldiok, garrantzitsua da ura tarteka edatea edo... Bai, tarteka edan barte ura bestenaz ez dire ongi ibiltzen, Bai. Egarrituak ere ez dire, eta gero jateko eta biarte, bueno, gu bezalak, bai. Ez dakit zalditean zenbatxo zaldi dituzuen kanpokoak ibiltzeko, momentuan? Ibiltzeko, oan izango dire, 7, 8. Bai. Badire beste bi hor beste ipikan, gero torko direla, eta orduan izango dire 2 gehiago. 2 gehiago, bai. Momentuan 8, orduan, ibiltzen aldire talde kuadrillan pixka bat, jendea izena ematen aldu, danak elkarkin ibiltzeko. Bai, hori da. Bai. Guen dela urte batzuk ere egin zenuten, idorpe hau, etxola hau, azken finean Euskal Herrian badiku euria maiz iten dula, eta honek laguntzen du, ez? Pixka baten egu partean edo guraldik askarra idelikan, barrenin bitxote ibiltzeko, ez? Bai, laguntzen du, zergatikola, kanpuan jendiak ez du nahi busti eta hotza pasatu, eta hemen busti benpin ez da iten, orduan gustora gotortzen dire unara, bai. Lur berezia, ze lurra izaten du, edo barren hontan, zaldeak ibiltzeko graba gisako aria? Aria, bai. Da, desilize. Bai. Da espeziala, gainera garestia eta bai. Eta gomar da beti bustia. Bustia, bai. Idortzen baldin bada ja kalte. Bai. Gauza guztia bezala, ez? Bere mantenimentua behar du, eta... Bai, eta unitz. Mantenimentua unitz, bai. Bai, ez dakite, zaldiak normalen janeiko zartua dituzue, badakite, doa izarete zaldi gazteak sartzen berriz ere? Badire dentik. Dentik, bai. Pino zarrak irakustente gazteri, oseak, bihar dire dentik. Bai. Eta zarrak ibiltzen dire berdin, oseak... Bai, eta, azkenean ez, zu diozuna ez, askotan zaldi hauek prestatu daude, ez dakirentzat ibiltzeko, orduan, inoiz ibili ez denak, hasieratik disputa dezake, ordu bateko pasotxoa mendian zehar, ez? Bai. Hola izaten da. Generalian tortzen da jendia, batzuk badire aurrak negarrez, eta gero irrifarrez, bueltan. Eta zutela bajatu nahi, oseak, imaginatu. Osongi, Alejandro, espero dugu, eguraldiak laguntzea ala ematen du, eta eguraldiak laguntzen modu ere jendeak lagunduko dugula badakigu, osak, denak gozatu ezazuetela, eta ongi segi, beste bat arte, eskerrik asko. Berdin, bai, zuri. Besterik gabe, iritsi zaigu agur esateko ordua eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.